Bueno, badakizuen moduan, 2013 urteko urrian, gure udaltaldeak proposamen batera eman zuen udalbatzara. Proposamen horretan guk planteatzen genuena zen gai honi dagokionean, hau da, telefonia mugikorreko antenei dagokionean, udaletxeak duen ordenantza berritzea beharrezkoa zela, ordenantza hori 2002-2003 urtekoa zelako, eta 10 urte hauetan asko aurreratu direlako teknologiak, eta oso nabarmena delako, ba, ez direla behar horrelako emisio altuak telefonia mugikorreko kobertura bermatu ahal izateko. Gure proposamen hori bertan bera geratu zen, eta gainera ez hori bakarrik, guk bere momentuan salatzen genuena zen udaletxea ari zela momentu horretan, eta oraindik ere gaur egun, abilean dagoen ordenantza ez betetzen. Zergaitik esaten dugun hori, ba, bueno, udaletxeak berez, telefonia mugikorreko enpresei eskatu behar zielako urtero informe bat, eta informe hori ez dituelako inoiz eskatu. Bueno, hori urrian gertatu zen, eta urritik ona ikusi duguna da egoera ez dela bat ere aldatu. Solokoetzen kokatzen genuen guk arazorik nagusiena, eta momentu honetan gaur solokoetzen dauden emisioak 2,5 mikrobatio zentimetro karratukoak dira. Hau da, bai Europar Batzordeak eta bai Eusko Jaularitzak gomendatzen duena baino 25 aldiz antuagoa. Hau dago solokoetzen gertatzen, baina gogoratu behar duguna da Gasteizko Ibaiondo ikastetxearen kasuan 0,6 eko emisioekin erabaki zela, ba, bueno, ikastetxea babestea. Bilbon ez da babestu, eta gainera emisioak jarraitzen dute oso altuak izaten. Bilbon egoera ez da aldatu, baina esan behar duguna da Euskal Herriko beste hiriburu batzuetan modu nabarmen batean aldatu dela egoera. Zergaitik, alde batetik Donostiko Udal Gobernuak erabaki duelako gai honi dagokionean ordenantza berri bat idaztea, horretan dago eta onartzear dago Donostiko udaletxean, eta bestalde batetik aurreko astean Gasteizko udalbatzan EH Bilduren proposamenez ordenantzan artikulu berri bat, edo bueno, artikulu bat aldatzea proposatu zen eta aurrera atera zen proposamen hori. Aldaketa hori artikulu bakarrean baldin bada ere oso artikulu nabarmena da, planteatzen duelako 0,1 mikrobatioetako emisioa bilatu behar dela hirian, hiriaren osotasunean, lantokietan eta etxe bizitzetan, baina ezarri behar dela lehen bai lehen gune sensibleak deitzen diren horietan. Beraz, bai Donostin eta bai Gasteizen aldaketa nabarmenak eman baldin badira, esan dezakegu Bilboko udaletxea atzean geratzen ari dela zuhurtasun printzipioaren aplikazioan. Eta hori larria da batez ere, baditugulako guraso batzuk eta bizilagun batzuk solokoetzeko kasuan kezkatuta. Ikusi dugu, azkeneko egunotan mobilizatzen hasi direla berriro, aurreko asteazkenean mobilizazio egin zuten, eta gu beraiekin egon ginen, eta urrengo egunetan ere beste mobilizazio batzuk egingo dituzte. Baina gai honek, inguru giroari dagokio, edo 0,1 printzipiaren aplikazioari dagokionean, hanka hori edukitzeaz gain, bigarren hanka badauka baita ere gai honek. Eta baita da, eta gai hori, bigarren hanka dauka zer ikusia, kontratuaren baldintzekin. Guk ulertzen dugu, kontratua ikusi dugulako, eta hemen aurrean daukagulako, momentu honetan ez dela bateragarria, igogailuaren esplotazioa eta antenena. Kontratu horrek esaten zuelako, igogailuaren azpiegitura ezela erabiliko beste motako esplotazio baterako. Eta hori da, momentu honetan jabea egiten ari dena. Guk ulertzen dugu, ez dagoela betetzen ari bere momentuan izenpetutako kontratua, eta horregaitik, momentu honetan, igogailuan dauden antena horiek kendu beharko lituzkela. Esan bezala, hainbat kontu daude argitzeko, alde batetik, zergaitik Bilboko udaletxea ari den geratzen zuhurtziaren printzipioaren aplikazioan beste hiriburuen atzetik, eta hori zinegotziari galdetuko diogu hemen udaletxean eskatuko dugun agerraldi batean, baina baita ere argitu nahi duguna da ea kontzesioko jabea ari den bere momentuan izenpetutako baldintza hori betetzen ala ez. Eta horretarako monografiko bat eskatu dugu 5. distritoan, eta planteatzen duguna da monografiko horretara udaletxeko teknikariak joatea, bai tekniko juridikoak eta baita ere hirigintza arloari dagozkionak argitzeko ea betetzen ari den
diren baldintza hori, eta betetzen ez baldin bada, argi eta garbi, exigitu bar saiona jabe horri da, lehen bai lehen antena horiek kentzea. Ba, eskerrik asko.